Azken urte ondo joan da. Aukitu hor telebistarako hitz egiten mintzat, bueno, proiektu batzuk ataziizkigu telebistarako eta bueno, ezin kejatu egia esan. Egoera dagoen moduan, ba azkenean inbardana da hori, ba produkzioak pentsatu, esan ete aurkeztu eta bueno, horren borroka horretan eta bueno, borroka horretan ikon da joan zaigu. Bia nahi den azkenengo emanaldiak eta horrelakoak antolatzen eta gero bestetik urrengo proiektuak eta garatzen. Eta orduan, iazko urtean ez dugu zerruki horrein daukagu aurten proiektu bat berezia Donostiako berren urte iten dira Donostia erre zutenetik 1813an eta horren horri buruzko dokumentala. Berren urteko bizitza sozialari buruzko dokumentala. Bai, gara interesgarria dira formatu aldetik, guan da aukera handia dago jendearen txat, gauza berriak aurkezteko, modu berrian aurkezteko, guk geuk esate bateako piloto bat aurkeztu genuen eta bera, bi GoPro kamarakin egindakoak, kalean egindakoak, 300 € balio duten bi kamera txikirekin, eta aurre batea zen, esan edo, bueno, askotan burua astindu behar dela, ez? Eta teknologia berriak aukera ematen dute horrelako gauzak egiteko. Bai, zinean horrein gauden momentu batean, niko ez jakintasun momentua da, ez? Batez ere, nolait, Espainiatik eta ministeritzatik eta nik ez daukate argi zen horako eskema jarriko duten martxan zinea laguntzeko. Alde batetik hori, gero estetik Euskal Herrian ere eta Eusko Jaularitzari buruz eta beste etor zehazteke dago urrengo urtetan nola zer egingo duten gaurrengo eskema jarritu duten edo eskema berriren bat jarritu duten martxan hori hondik zehazteke dago, duen, bueno, hau den pixia zain zentzu hortan, ez, nola konfiguratuko dian etorkizuneko produkzioak, ez, nola eta hori duen pixia da inpas momentu bat. Bueno, ustez, sorkuntzari dago kionez Zubezki inoiz maio beto modela, ez. Lan desente egin da, geroza lan hobea egiten da, geroza hobeto egiten da lan. Bai aurretik ideoia egiteko garaian, bai produkzio egiteko garaian, eta duztet, geroz eta faktura hobeak lortzen ditugula, txikat, industria aldetik, ez. Eta gero, sormen aldetik ere, duztet, ez ala sekula sormena falta izan. Gero sormen hori bideratzeko albideak eta zorila beste gozala. Bueno, Zubia baino ikusten motorra dela ETV, kasu honetan, telebista da motorra. Telebista da motorra pelikulak ere egiteko, bestela finantzak eta ezkilitzatek posibili izango bestare zinema gintzen. Eta, bueno, alde hortatik orain egoera da larri xamarra, aurrekontua diela medio, eta diru gutxiago dago, orduan pelikulak iteko diru gutxiago dago. Eta hor dut, egoera hori ikusi behar da nola gauzatzen da, azkenean zenbat produkzio iteko almena dagoen, garen elegurte batzuk bat zegoen, zirudien asmo bat edo ideia bat zegoela urtean behintzat euskarazko pelikula bat ekoizteko, eta ametxo oso polita zen, ikusten hortan gelituko dela ametxo batean, baina lortzen balin badugu, hiru urtetik behin olakon bat euskarazko pelikula bat ekoiztea, nik uste pozik egon barko genukela, ez. Beinatek esan duena, orain gozola proiektu nagusiena dokumental mailan, Donostiari buruzko aurten egin behar dugun dokumentala da. Eta gero humorea egintzan sakonduko dugu ETV-en, eta hor daukagu erronka eta posto handi bat, eta bizkat horra ea guztien diogun, eta bideona egiten dugun hor.
zer pasatzeko. Eta bai, bueno, oan aurrekontuen zain gaude denak, eta horrek markatuko du, nik uste, industria eta audiovisualen eta sektore guztien etorkizuna eta erronka. Orduan zai gaude, agertzen Eusko Jaurlaritza berriak zer dion, eta horren arabera aukera gehiago edo gutxi egongo dira, nik uste giltzarria horre egongo dela argi eta garbi. Eta ez du ematen oso emankorra izango danik, goza daude moduan eta ja aurreatzen hasi dira moduan. Baina, bueno, pixkat horren arabera nik uste egingo dela, urrengo urtetako euskal ekoizpenak horren arabera izango dela iruditzen zaitu.